Testu ingurua. Aurrean duzu murala, Sahara, artea espolioaren aurka deitzen da, eta Arabako Saharako Errepublikar Arabiar Demokratikoaren aldeko lagunen elkartearen ekimena da. Murala, 2022 urtearen erdialdean sortu zen, Kolormaken zuzendaritza artistikoarekin eta 50 lagunen parte hartzearekin. Muralean, alde batetik, Mendebaldeko Sahararen legezkanpoko okupazioaren konponbidea eragozten duten zergaiti batzuk islatzen dira. Hala nola, Marokoren aberastea, Saharar herriaren baliabide naturalen lapurretaren bidez. Beste alde batetik, gatazka horrek Sahararrengan eragiten dituen ondorioak. Erdialdean, Mendebaldeko Sahararen mapa ikusi dezakezu. Lotxaren harresia irudikatzen duen marra gorri batek bitan zatituta. Harresi horren luzera, 2007 kilometrotik gorakoa da. Arezko harresi horrek Marokok okupatutako Mendebaldeko Sahara eta fronte polisarioak askatutako lurraldeak bereizten ditu, eta erabat militarizatuta dago. Marra gorriaren inguruan, pertsonen aurkako mina baten biktima aurkituko duzu, makuluekin. Harresiaren perimetro osoan, 7 milioi mina baino gehiago daude.